Kaixo guztioi, gure lehenengo gonbidatoa Patxi Zabaleta da, idazlea eta parlamentarioia eta gaur egungo hauteskundeei eta panorama politikoari buruz egitera etorri da. Arratsaldeon, Patxi. Berdin zuei ere. Zer modu zaude? Ongi, San Marko. Ja pixkat igual elkarrizketarekin hasteko gogokin. Bai, baina ongi nago. Orduan, zuek galdetzen duzuen arantzuteko prest. Primeran, pixkat elkarrizketaria hasiera emateagatik, aurreko hilabeteetan tentsio puntu handia egon da panorama politikoan, alderdien artean egon diren ikamikak direla eta nola bizi izan duzuzuk azken hilabete hauek? Politikari dagokionez urrutitik, alegia ikusten dut, arduratzen nau, politikaren arra barruan daramagunok ezin dugu inoiz hori alde batera utzi, baina urrutitik eta lasaitasun osoz. Pena pixka bat eman zidan azkeneko hauteskunde orokorretan, eta lehenagokoetan ere, abertzalegoak lehen izan duztako ordezkaritza Nafarroa bai sortu zenetik galdu izana, horrek pena ematen zidan, baina orain ere badaude aukerak eta orain ere eskuratu liteke berriro. Zergatik uste duzu iritsi direla politikariak berriz ere hauteskundeak egiteko egoerara? Zer gertatu izan da? Nik uste dut arrazoi bat baino gehiago badaudela. Baina esateagatik labur-labur esango nituzke bat, zalantzarik gabe, esate baterako alderdi sozialista, estatuko handiena izan da, pixka bat horretan eragina duten indar ekonomiko eta sozialek, bai enpresarialek, nola besteek, nola edo ala eragotzi nahi zutelako, oztopatu nahi zutelako Podemos gobernuan sartzea. Eta zalantzarik gabe, naiz eta besterik esan izan zuen, alderdi sozialistak horreri men egin dion. Bigarren gauza bat da baita ere bere koikeria. Usteak edo beren arrotasunak eraman ditu egoera horretara. Hori da jendeak gehienak kritikatzen duena. Baina badago beste arrazoi bat ere oso gutxitan aipatzen dena, eta nik uste dut egon litekena beren kalkuluetan. Eta da, hauteskunde hauek errepikatzea ongi datorkie itxura batean alderdi sozialistari eta PPri. Alderdi sozialistari orain Maspaiz edo Errejonen alderdi berri hau sortzeko bidea eman duelako, eta horrekin Podemosi kalte edo gutxienez zauri handi bat egiten diolako. Bazekien Sánchezek Errejonek erabaki hori hartuko zuela edo uste zuen hori, nik uste dut hori ezin direla ukatu, hori itxura guztien arabera horrela izan du da. Beraz, badute ere halako prestatutako orearen irudia, eta hori izango litzateke hirugarren arrazoia. Beraz, indar ekonomiko eta politiko sakonek, alderdi sozialistaren eskuina, Felipe González, horiek guziak, baina baita ere enpresariak eta horiek guziak, bultzatu dutelako horretara. Bigarrena, hori komeni zaielako alderdi sozialistari eta PPri, eta neurri horretan, nolabait esateko, bere koikeria lehenetsi dutelako, erabili dutelako beste edozoren aurretik. Eta hirugarrena, zalantzarik gabe baita ere, egondu delako hemen halako trikimailu bat edo maniobra bat guzti horretan errepikatuz hauteskundeak kaltetzeko indar politiko bat edo beste, baina agian ez dira horrela aterako ikusi egin beharko. Ikusi beharko dugu. Bizkat gaiaz aldatuz, uste duzu hainbeste aldatu dela panorama politikoa azken urteetan, batez ere adibidez eskuin muturraren sarrerarekin? Nik uste dut egoera politikoa ez dela hainbeste aldatu eta esango nuke are gehiago eskuin muturra beti egondu da politikan Espainian. Hain zuzen ere, PP alderdian beti egondu da eskuin muturra, eta ez nola nahi, egondu da agintzen
eta berak izan du dituen agintari batzuk, esate baterako Aznar bera, edo Maior Oreja eta horrelakoak, eskuin muturreko peto-petoak dira, politikari peto-petoak dira. Beraz, nik uste dut eskuin muturra, kasu honetan, Vox, lortu duelako azkenean ordezkaritza berea izatea. Behar bada, bultzatu zuten batzuek bastarrian utziz. Aznar eta horrelakoaren ibili zen bere Rajoyren kontrako jarrerekin, baina orain bazterrean utzi dute. Baina nik uste dut eskuin muturra sartzea ez dela kaltetan. Ez da kaltetan ezkerrarentzat, ez da kaltetan batez ere gizarte osoarentzat. Orain ageriagoan daude. Eta ageriagoan daudenez gero, zuzenago badago beraien aurka lehiatzea edo beraiek behar den tokian jartzea. Beraz, aldatu da itxuraz, baina ez da aldatu edukiari dagokionez. Eta eskuin muturrak ez du beldurra ematen, hemen Voxek ez du beldurra ematen Vox bezala, baizikan beldurra ematen du beste alderdietan duen eraginarengatik. UPNek Nafarroan beraientzat zori txarrez askotan defendatu ditu eskuin muturreko jarrerak. Ez bakarrik eskubide zibilei dagokionez, abortoa, dibortzioa eta horrelakoak, horiek guztiak defendatu ditu UPNek eskuin muturreko alderdi bezala jokatuz, baizik baita ere ultraespainolismoan eroriz, kontra esan osoan, bere izaerarekin, abertzaletasunaren kontra, euskararen kontra eta horrelakoetan, UPNek izan du ditu eskuin muturreko jokaera. Naiz eta, boto ematen dioten asko eta asko, gehienak, ez diren horrelakoak. Lehen aipatu duzun bezala, hauteskunde berri hauek ikusten denez, PSOE eta PPri hobetzea emango litzateke. Horregatik antolatu dituzte, horregatik deitu dituzte, baina agian, politikan askotan gertatzen den bezala, ez da horrela gertatuko. Orduan, emaitzak antzeko parezido izango liratekeela uste duzu? Nik uste dut oso antzekoak izango direla, bai. Bai estaduan eta baita ere Nafarroan. Agian pixka bat egingo du gora bakarren batek, beste pixka bat bera, eta hauteskunde hauek deitzeko izan den arrazoietako batean ikusi egin beharko da Podemosek eta Mas Paisek nola banatzen duten beraien ordezkaritza edo ea Mas Paisek bozkak kentzen dizkien Ciudadanoseri edo bai zerari edo alderdi sozialistari. Gogoan izan behar da hor dauden galdeikurrak ez direla asko. Esate baterako badirudi Ciudadanos eroriko dela edo gain behera hasiko dela noraino eta zenbat hori da bat. Bigarrena badirudi Podemos eta Mas Paisek elkarrekin banatuko dutela orain arte zeukaten ordezkaritza zenbat eta noraino hori da bigarren galdera ikurra. Eta hirugarren bat izango litzateke besteetan ere honek izango duen eragina eskuinaren zatik eta horretan eta bat eta beste. Beraz, nik uste dut garrantzitsua dela hauteskunde hauetan nortasun osoz abertzaleok abertzale bezala, ezkerrako sentitzen geranok ezkerreko bezala, aurrerakoi garela uste dugunok aurrerakoi bezala, gure bozka ematera joatea. Eta nik horretarako deiera egiten dut, eta uste dut Nafarroan guztiz garrantzitsua dela baita ere, ordezkaritza berri bat izatea. Aipatu duzun bezala, Mas Madrid alderdia, baina horretaz aparte, beste hainbat alderdi berri aurkeztu izan dira azken aldian. Uste duzu, hainbeste alderdi politiko egonda hilabete hauetan zehar, zatik eta are eta gehiago nabarmen egin dela bankadetan? Beti gertatzen da, aurkezten diren asko eta asko izaten direla gero ordezkaritza lortzen ez dutenak. Eta nik uste dut orain ere hori gertatuko dela eta behar bada ordezkaritza horrek izan lezake aldaketaren bat, nik itxaro dut izatea gainera, baina ez da inbestekoa izanen. Segituko dute beren tokia eta beren bipartidismoa bilatu nahiean
orain arte bezala Alderdi Sozialistak eta PPek saiatuko dira Podemos eta bere aldetik Ciudadanos eta horrelakoak beren ordezkaritza azitzen, baina ez da inbestekoa izanen aldaketak izango dira. Esate baterako galderatan dago, Nafarroan abertzaleok lortuko dugu ordezkaritza, horretarako lehenago EH Bildu gelditu zen 200 botora, hori da aukera, eta nik uste dut lidergo hori onartuz Bildu egin beharko genukela, elkartu egin beharko genukela indarra abertzale edo hautatzaile abertzale guztiok edo gehienok, eta hori bai, eskubidea dute denek aurkezteko, baina ni ez naiz eskubideez ari naiz zer den komeni dena edo zer den posiblea eta zer den ahalbidezkoa. Orduan, horregatik handenerengatik galderak ez dira ere hainbeste, galderak dira zehazki, esate baterako Nafarroan, ia senatuan jokatzeko biderik izango ote den ikusita lehengo aldietan aldaketa bezalako aukerek porrot egin dutela eta ez direla ongi kudeatuak izan du, badirudi ezetz, badirudi senatukoa galdutzat eman behar dela eta eskuinak aterako dituela 3 senatari, naiz eta boto gehiago dauden beste aldean, sakabanatuta. Eta Kongresurako berriz galdera da bat ia EH Bilduk lortuko duen lehen hain gutxi falta izan zitzaion ordezkaritza. Beste tokietan ere gauza berdintsuak gertatzen dira. Esate baterako Navarra suma izan zelako, gero saiatu dira Estatuan Espainia suma edo Basko suma edo lakoak egiten. Eta saldu dute, gezur bat, saldu dute Navarra suma izan du dela arrakastatsua izan du dela lorpen bat, exito bat izan du dela. Gezurra da, ez da horrela izan du. Galdu egin du, UPN eraman du ezerrez izatera, irrelebantziara. UPNek ez dauka agintaritzarik, ez hemen da, ez Madrilen. Ez du ezertarako balio, UPNeri eman zaizkion botoak ez dute ezertarako balio. Eta hori gertatu zaio, hain zuzen ere, Navarra suma egiteagatik. Gelditu da 126, 127 bozkarekin, ordezkaritza 140, baina hautesleak 126, 127, eta UPNek askoz ere gehiago izan du zituen bera bakarrik. Beraz, momentu honetan, datozen hauteskundetarako galderak zein diren zehazki aztertu beharko litzateke. Nik uste dut, erantzuten hasita, Mas País, PSOE-ren tresna bat bilakatuko dela. Lehenago, PSeren estizioak izan dutakoekin, hainbestetan gertatu den bezala, orain Podemosen estizioekin egin nahi luke gauza bera Alderdi Sozialistak. Beraz, hor ez dago berrikuntza handirik, baina izango du bere eragina beste partiduen ordezkaritzetan. Nafarroan, azkenean, galdera da, Kongresurako lortuko du bere ordezkaritza ateratzea EH Bilduk. Oso garrantzitsua litzateke horrela izatea. Bai Nafarroaren irudi politikoa aldatzeko berriro ere, Nafarroa bai sortu zenean lortu zen bezala, eta baita ere etorkizunean Nafarroak bere anistasunaren irudia berma dezan baita ere Madrileko gortetan. Gero ezkerrari, aurrekoitasunari eta baita ere jende xehearen eta gizartearen gehiengoaren interesei hori konbeni zaielako. Euskal Herria Irratian egindako elkarrizketa batean, azaldu zenuen nola Geroa Bai eta EH Bildu hauteskundetara elkarrekin aurkeztu beharko liratekeela. Akordio hori egitea posible dela uste duzu? Posible litzateke eta posible zen, baina badirudi bakoitzak bere bidea hartu duela eta bere bidea egiten ari dela. EH Bilduren kasuan apustua da lehenago falta izan zituzten boto apurroiek gehitzea. Geroa Bairen kasuan apustua da zalantzarik gabe beren nortasuna azaltzea
beren izaera nolabait jendearen aurrean berriro ere defendatzea utsunerik egin gabe edo nolabait esateko beren aurpegia ere agerian gelditu dadin, baina jakina. Ordezkaritzarik gabe bakarrik hori izaten da hauteskunde kanpainako eta hauteskunde denborako kontua. Eta gero, senatuaren goraberan lehen jasandako edo sufritutako porrota behin betikotzat eman eta hor uzten dute alde batera baztertua posibilitate hori. Pena bat da, pena ikaragarria. Zergatik ez zen aurrera joan aldaketa, nik uste dut besteak beste ez zutelako beharraina sinetsi hori antolatu zuten alderdiak, ari naiz EH Bilduz, ari naiz Podemosez, ari naiz Geroa Baiz eta ari naiz Izquierda Ezkerraz. Esate baterako ez zituzten bozkak bidali etxetara. Eta hori bihurtu da hemen, ez luke horrela behar, baina hori bihurtu da ohitura bat. Badirudi denok bozka eskuan dugula joan beharko genukela bozka ematera. Ez luke horrela beharko, ez da horrela beste toki batzuetan, ez da horrela Frantzian, ez da horrela toki askotan, baina hemen alderdi nagusiei hori konbeni zaie eta hori bihurtu dute ohitura. Eta orduan ohitura hori kontuan hartu behar da, ez dago ohitura hori aintzatez hartzerik eta hori egin zuen aldaketak. Baina horrela eta guzti izan da ere, senatukoak badirudi galdutzat eman behar dela eta kongresurako posibilitatea berriz oso erreala da, egiazkoa da, egikaritu litzateke beharrekoa eta litzatekeena eta hor dago. Beraz, nik uste dut EH Bilduk 50.000 bozkatera zituen, Geroa Baik 23.000, lehenagokoetan Geroa Baik 13.000. Horrez dago posibilitate bat besterik, lidergo hori aintzat hartu, onartu eta bultzatu behar diren akordioekin, alegia esate baterako, naiz eta EH Bilduko izan hautagaia, badirudi Bel Pozueta izango dela, eta ez da hautagai txarra, baina akordioren bat egon beharko luke, gero mintzatzen denean, Geroa Bai ere aipatzeko edo, Geroa Bairen ekimenak aurrera eramateko edo, baina posibilitateak horiek dira, bat bakarra, EH Bilduk ordezkaritza ateratzea, eta hori jendeak kontuan eduki behar du. Hauteskundeak egin eta gero, nola uste duzu eragingo luketela emaitzak Euskal Herrin eta batez ere Nafarroan? Hemen jokatzen ditugun apustuak asko dira eta oso ezberdinak, baina aipatzeagatik bakar batzuk esango nuke, lehendabizi. Hemengo eskubideak ezin daitezke defendatu Navarra Suma bezalako indar batekin. Hemengo eskubideak, Nafarroaren eskubideak, Nafarroaren eskumenak defendatu behar dira noren kontra, Madrilen kontra. Madrile izan du da beti eskumenak kendu dizkiona Nafarroari. Eta Madrile da eskumen horiek ukatzen segitzen duena. Orain bertan, poliziaren lege forala dela eta Madrilek, alderdi sozialista, hango gobernuan egonda, ipini du edo jarri du elegite bat epaitegi konstituzionalean. Orain dela bi legealdi, 18 elegite jarri zituen, orduan onartu genituen lege eta erabakien kontra. Lehengo legealdian gutxiago izan du dira, oso gutxi izan du dira, 2 edo 3, ez daukat orain gogoan zenbat. Baina orain dela bi legealdi 18. Eta orain ere, azkenekoa orain jarri berria da, lehengo legealdiko lege baten aurka. Beraz, Madrilen kontra, eta Madrilen kontra zer egingo du, bere barruan, zentralismoaren ikurra den alderdi bat daukan Navarra Sumak, ezerrez. Navarra Sumak ez du balio Nafarroako eskumenak defendatzeko. Esan dudana oso larria da, baina berriro errepikatuko dut. Navarra Sumak ez du balio Nafarroako eskumenak defendatzeko. Eta gainera bere barruan dauka horren kontrako arrazoi nagusia.
Beraz, hemengo erabakiak eta hemengo eskumenak defendatzeko. Baina bigarrenik, Nafarroan ez dira bakarrik eskumenak defendatu behar dira baita ere jendearen premiak, jende normalaren, gehiengoaren eskubideak, eta horiek defendatzen dira batzuetan beste euskaldunekin batera eta beste askotan Aragoiko herritarrekin, Andaluziako herritarrekin da guzti horiekin batera. Eta horretarako ere oso garrantzitsua da bertan egotea abertzale garenon ordezkaritza bat. Abertzaleok elkar hartu ezkero ordezkaritza izango genuke eta momentu honetan ez luke gertatu beharko, orain dela hilabete batzuk gertatu zena eta ez behin baizik bi aldiz. Patxi, pixkat elkarrezketari amaiera emateagatik, azaroan hauteskundeak ospatuko dira. Bai. Emaitzak gehiengo absoluturik daukan partidurik ez balego. Eta orain berriz ere, akordioak bilatu beharko balute. Eta alik eta ere, akordioalik ez balute lortuko, ze goretan egongo inateke? Nik uste dut horrek jendea izugarri irainduko lukela, asarretuko lukela, eta hori uste dut ez dela gertatuko. Orain gertatu baldin bada, lehen eman ditugun arrazoietatikan, 3 arrazoi horietatikan, agian hirugarren bezala eman dugu, baina ez da txikiena. Hauteskundeak berriro deitzea izan du da baita ere alderdikeriaren estrategia bat. Podemosik kalte egiteko, Ciudadanos goitik behera bidaltzeko, eta horrelako arrazoiengatik jokatu dutena, ez bakarrik alderdi sozialistak ere bai, baina baita ere alderdi popularrak. Alderdi popularrari ere, itxura guztien arabera, konbeni zitzaion errepikapen hau. Agian ez zaio ongi aterako, baina horregatik egin dute. Eta beraz hori berriro egingo balukete oso agerian geldituko litzateke. Zer egin behar dute? Begira zagun zer gertatzen den beste tokietan. Austrian izan du dira eranegun hauteskundeak. Zer egingo dute gehiengo osaz badu ateratzen alderdi batek? Egingo dute koalizio bat. Zer egin dute Italian? Orain dela 2 edo 3 hilabete. Hautsi zen gobernuan zegoen koalizioa eta egin zuten beste koalizio bat. Eta orain arte gainera elkarren aurka, etxai eta arerio sutsu izan du diren 2 alderdiren artean, Bostizarrak eta alderdi demokrata. Biak, egia esan, ezkerrekoak. Biak Podemos eta alderdi sozialista bezala. Eta biak bakoitza bere aldetik aurkeztu eta gainera elkarren aurka aritu direnak urtebete eta erdie. Eta zer egin dute koalizio bat, eta koalizio hori egiteko aste bat nahikoa izan dute. Zer ari zaigu esaten Sánchez? Sánchezek esaten duena koalizioataz da politikaz ez jakitea, edo arrokeria haundiegia izatea. Zer egin beharko lukete? Koalizio bat, beste guztiak egiten duten bezala. Badaudela salbuespenak, bai, Portugalen edo Dinamarkan badaude, eta zergatik daude? Hor dauden alderdiei hori konbeni zaielako, edo jokaera hori aukeratu dutelako ez batek, baizik biek. Normala zer da? Normala da koalizioak egitea. Eta gero, azkeneko bere adierazpenetan esan zuena Sánchezek ez lukela lo ongi egin, gotalako gauzak, uste dut ez direla onargarriak eta gutxiespen bat, mesprezu bat direla jendearentzat eta jendeak pentsatzen duenarentzat. Oso erresa da. Bestek egiten dutena, egin behar da hemen ere politikak, bere arauak eta bere erreglak baditu. Patxi, mi esker gaur hona etortzeagatik eta komentatu duzun guztiagatik. Espero dugu jendeak ere pentsatzea esok esandakoan eta ikusiko dugu azaroan nolako emaitzak lortzen ditugun. Eskerrik asko zuei eta Xaloa telebistari eta bere entzulegoari nahi duzuen arte.